Arabako gizarte esku hartzeko bigarren hitzarmenaren iraunaldia 2020 urtean bukatu egin zen, eta hirugarren hitzarmena negoziatzeko mahaia osatu genuen orduan. Ordutik 9-10 bilera burutu izan ditugu, eta patronalaren gandik jaso izan dugun ia erantzun bakarra, aspektu ekonomikoak edo negoziatzeko gaitasunik ez zutela izan da. Instituzioek finantziazio hitzarmen berriaren finantziazioa bermatzen ez zutelako. Aipatu beharrekoa da, aurreko negoziazio prozesuarekin alderatuta, importantea dela azpimarratzea, oraingoan patronala dela negoziazio prozesua blokeatzen ari dena. Esan behar dugu irailaren bukaeran blokeatu egin zela mahaia, eta mobilizazio prozesu edo egutegi bat planteatzen hasi garela gaur sektoreko langileekin.